Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez ur eta lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Laboize eta Oilaskoen inguruan solastuko gara, horretarako Bozatera joan eta Mikel Jaimerenarekin, pixka bat nola antolatzen den Oilaskoekin azalduko digu, ondotik Arizkunen jarraituaz, ordoki zalditegian Alejandro Ibarrak, zaldien denboraldia nola doan zalditegian azalduko digu, pixka bat zer eskaintzen duten, eta azkenik saioari amaiera emateko Fermin Barazabalekin Pireneika arrazaren inguruan solastuko gara. Saioaren hasieran esan bezala gaurko honetan Oilaskoen inguruaz solastuaz hasiko dugu saioa, horretarako Bozate gainera etorri, Arizkun inguruan, eta nirekin Mikel Jaimerena dugu, lehenago ere berarekin ondu gara, gure gibelkaldean ikusten dire Oilaskoak fresko, gaur eguraldi freskoa dugu, eta bueno, Mikel, Laboize eta Oilaskoak hemen Bozate gainontan da zer moduz doa lana? Ongi, gero eta hobekio urte terdiola hasi dutela Oilaskoen asuntoa eta egiaran gero eta hobekio hain izaltzen eta errexo. Hasieratik apostu egin zenuen ez, bazela hor eskaera bat gizartean, Oilasko naturalak, transgenikorik gabekoak koizteko, terrenopoit hontan apostu egin zenuen, erabaki egin zenuen, proiektua martxan jarri. Zer izan du da hasieran pixka bat, behin urte eta arde pasatut pixka bat estabilizatu zara, zer izan du da zailena? Zailena, igual asmentan, esken nola ez nuen dena egin batera, hasi nizen txabola pare batekin nola, eta, klientiak itea aldi berez eta lan batzuk ere badutenak, iten da nahiko zaila, baina, ja klientiak fingatu ez geroz, más o menos, ja ongi bada. Oilasko txikiak, nondikan ekartzen dituzu? Kartzen datet, Gipuzkoarra dire, baina, non dute, Sesman. Sesmako herritik hartzen datet, bai. Eta behin, Oilasko ze adinekin etortzen dironat? Niri hartzen datet 2 astekin, o 3 o 4, segun. Bai, segun negue uda, bai. Eta gero ez egite gizentzeko zenba denbora behar izaten dute? Pues gizentzeko beti gutienez 80 egun bai pasatzen dute. Aparte, etortzen dien egun horiek kontatuz, hurbiltzen da 80 ero aldike pasa, aldike gutixo, hola. Zuk esan duzu, kaseta desberdina dituzu, loteka egiten duzu pixka badalana? Bai, loteka. Hilero, inbar dut ustu txabola bat, eta bete bertze bat. Eta, oniken 4. txabola hemen falta dut, ez dut patu martxan oniken, baina, asmoi dut 4. batzeko, bai. Eta gero hiltzeko orduan, txarrena hiltegia ez dela hurbil, ez? Hegaztintzeko hiltegia? Bai, hoi ere bai, horrek ere kaltetzen du pixket gauza, porque gamartzara urrun eta erozein kontratiempo erozein txorrada basten zaizuna, itzultzen zara zure Oilasko biziekin berriz. Bai. Nora joaten zarete, hiltzera? Tafallara, bai, Naparroko hiltegi bakarra hoi da. Ezagit, hiltzera joateko orduan, zenbat egunetatik eramaten dituzu, pixko batzuk ere planin bat ina duzu, ez? Bai, nik gaten dut astean behin, eta egon izan pentsatzen 15 eguntaik ere gatia, baina, hasi nintzen astean behin eta momentuen segitzen dut, bai.
Bai. Oiaskoak azteko, hemen ikusten dugu ere, badutela nahi badute idorra barrenin sartu, nahi badute ere kanpoan egon, ze bazkatzen dute oiaskok? Animaterio pentsuek hartzen dutena Alsasutik eta, bueno, transgeniko hori gabe. Eta gero aparte, nazten dila adin batetik aurrea, nazten diot harto gehiago. Pentsuek berez badu hartua, baina maten dio gehiago bai. Eta ze gauzak hartu behar dira kontutan, ezagit, pixu bat eritasun aldetikan, zer da beharrezkoa? Pues, katarroak hartzen duten nahiko fite hartzen dute, eta katarrotik pasten dire gripera ez baduzu zaitzen. Eta gero eguraldi txarrakin taola, azten batie zikin edaten, sortzen zaite bateria bat estonbakan, eta hori ere txarra da bai. Orduan zaindu behar dira ere oiaskoak, eta, bueno, pixu bat ere osasuntxu mantendu ez? Bai, zaitu behar dire desente gainera bai. Oiaskoak, orduan eta faiera hiltzera eramaten dituzu, hiltegira, eta gero ez da aski hil, baizik eta saldu behar dire, saldu eta banatu, eta, bueno, azkenean denetarik inbehar izaten duzu ez? Bai, ni erabaki nuen nik itia dena, bertzenaz ez da atatzen soldata bat, eta hola nahiko doi ere bai. Urtean zehar, ikusten duzu badirela denboraldi desberdinak, non oiasko ego jaten den, eixago saltzen den, nola banatzen da urtea pixka bat? Lehen asbentan zen diferente. Nola ez nuen klientik ere, izan dakien seguro nola gaintzen asuta, baina orai hain ikusten urte osoan nahiko berdin badaiela gauza, bai. Toki batzutan, udako partean hartzen dute gehiago eta bertze batzutan neguen. Bai. Eta ezagite salmenta puntuak normalean nun dituzu? Hasite dantxarindeko bentetaik, gero hemen baztanen toki batzutan eta Gipuzkoan ere bai. Bai. Azkenean baztango produktuak, badakigu oso baloratuak direla ez, eta, bueno, pixka bat ere baztanen ekoiztutako jaskoak, lau haizeta, bueno, badute izen bat eta jendeak baloratzen du ez. Bai, ala bat eta pentsatzen dut, gustukoak izango dutela, bertzena ez zuten, kontsumitiko. Eta klientia da gainera fidela. Gustatzen bazaio gauz bat segitzen du zurekin eta alde hortaik arrasoki bai. Sortu zenuten ere elkarte bat bezala ez, baztango produktu desberdinekin, horrek ere laguntzen du ez? Ni ere hor nago sartuta, baina nola zuten denbora gehiegi ez naiz sobera arrimatzen. Bai. Baina ongi da ez, jendea jakiteko badakigu etorkizuna, zaindu behar ditugula ez, bertako produktuak, eta konsumitzaileak jakin behar du hori ez, bertako produktuak ekoizten duenari erosi ezkero, gu ere beti osasuntsuago honen gara, eta kanpori begira ez gara hon beharrek ez. Bai, hori da, gero eta produktu gehiago bada hemen, bazten barroan, eta bai, jendia azten bat zen gehiago konsumitzen hemendik, izango zen, hobekio noski, bai. Turismoa, turista asko ibiltzen da baztanen, ez dakit, sumatzen duzuzuk, zer esana hortan ere zure oiaskoetan edo ez? Igual ez toki guztietan, baina, por ejemplo, Elizondon udako partean jendia etortzen dela ikanpotik, nabaritzen du, por ejemplo, esarte bat hasten da saltzen gehiago, baina ez dire dena berdinek. Por ejemplo, esarte bai, baina bertziak ez dut aldatzen gehiagiaz. Asko landatxetan egoten direre, eta landatxetan, tarteka sukaldean aritu behar da, batzutan kanpoinan dute, baina, jendeak nahi izaten du ez, bertako produktuak ezagutu eta dastatu ere. Bai, hoi da, bai. Ez egite tamaina aldetikan, askotan proiektu bat martxan jartzen delikan, tamaina finkatu behar da. Zuk zure oiategiaren, oiasko kopurua eta tamaina, konten zaude, gutxorera estabilizatu zara edo asmoa duzu pixo gehiago onditzea? Bai, lehenbizien nahi du finkatu hobekio klientia, eta finkatzekin banuen asmoa handitzeko gehiago, bai. Behar bada
ikusentzuleak ere esanen dute, bueno, zuzenean, eros daiteke zuzenean zuri deitu eta ezagit, jakinda segunetan etortzen zaren hiltegitik, zuzenean erosten altzaizu ere? Bai, zuzenean erosten zait, eta gero normalean kaja batetik aurrera eramaten diote etxera, prezio berdinean, eta merkatuen erasin izen saltzen, baina nola ez duten denbora gehiegi, eta azken untera ez nahi zibiltzen arraskuti, baina bai, niri deituz geroz, bai, ez da problemik. Ze pixu izaten du jaskoak ja kanalean behin saltzeko? Ba, hasite kilo lau egun hortik nomaitetik, azkenekoak atatzen duten lote batetik, azkenekoak izaten dira handienak, eta horiek pisatzen dute igual 2 kilo terdiere bai handizaldiz, baina bai, kilo terditik 2 kilo terdire bai. Eta jendea jakiteko zu hiltegira zeunetan joaten zara? Ni hiltegire gata naiz astearte gauez, hiltzen dut astezken goizian eta ja reparto egiten dut ortzegunean. Orduan, bueno. Astezkenean eta ortzegunean, bai. Orduan jendea badaki, baina asteazken atxalde osteguna, hoi asko freskoa izanen dela, ez? Bueno, pixko bat egun horietan jateko edo asteuroan jateko, ez? Bueno, egun batzuk irauten du ez hoi askoak. Bai, irauten du lasai aski aste bat eta 2 astere bai irauten du frigo batean. Bueno, Mikel, ikusten dugu martxa hartua duzula, orain beti ere, kontsumitzaileen esku dago ere, askotan eskura izaten dugu, kalitatezko produktua eta kanpoko produktuak erosten ditugu, pixka bat kontzientziatu behar gara, bertakoa indartu behar dugu, gero nozbai faltatzen delikan, orduan bai, botako bai dugu faltan. Eta segizu Mikel lanean, ja martxa hartzen ari zara, eguraldia ezakit, udan gaude, baina gaur adibidez fresko xamarra dugu, ezakit, hoi askontzako eta ze eguraldia dute gustoko? Bai, hau dute primerakoa. Ez dute komeni bustitzia sobera, baina gotzaldetik bai, nahiago dute fresko erotza, zeinez bero zarroia bai. Songi Mikel, segi zure martxan, eskerrak eman, azaltzegatik pixka bat nola ibiltzen zaren hoi asko munduan, eta beste bat arte ondo izan? Bale, mil eskerra ondo izu, Venga, horrengo arte. Bigarren atal honetan, Arizkungo ordoki zalditegira etorri gara, eta nirekin Alejandro Ibarra dugu. Alejandro, hemen gibelkaldean ikusten dugu ja zaldiak istantin prest dituzuela ateratzeko. Ezakit, nola doa udaberri udako demoraldia? Dago nahiko morritz. Lehengo urtia minio gutxiko da jendia etortzen, eta hola da. Egia esan zuek ja urte asko da mazkizue hemen, zuek egiten eskaintzen duzuen aukera zaldian ibiltzeko, erakargarria da, ez? Ezakit zer dela eta izaten alda hori? Bai, eskentzak dire, hola bidaiak ibiltzeko eta minoz seguro ibiltzeko, ez? Arrisguak kendu alden guziak eta hori da pixkat. Zuen kasuan, Arizkundik, hemendikan poligonotik abitzen zarete, eta ezakit zer eskaintzen da, nahi duenak ere hemen bauzue leku itxi bat, pixka bat zaldi gainean ibiltzeko, zer da zuek eskaintzen duzuena? Eskaintzen dugu pistan ibiltzia, eta gero pasioa, mendira hor, San Miguel aldera, hortik, buelta bat, ordu bat, gero bida, 3 izaten aldire, egun guzia, hori bezeruakin ikusi eta zen nahi duen hori egin. Piskat, hola da. Gainaz, Alejandro, aipatzekoa da, zuen kasuan zaldiak oso segurua direla, ez? Zaldi lasaia dire eta paseoak eta ezautzen dituzte aski ongi, ez? Zaldiak daude prestatuak ordako, jendia ez dakinak ibiltzeko eta lasai, hola piskat manejatu, eta ja zaldia joaten dire. Bestena zau zaila da itia. Orduan, behar direz, zaldia seguruak, lasaiak eta jakesik patuak dentako. Hori da, ez, azken egun hauetan ere prentsan eta hartu da, istripuren bat izan dela kanpoan zaldi gainetik erorian eskaren bat. Hori da, zuek garbi duzuen lehenbiziko gauza da,
arriskurik ez duzuela hartuko, ez inoiz ere. Hori da, segurtasuna, beste lemiziko gauza. Beti, pues, pasatzen da zerbait, mino alden gutxiena, beti. Beste naz, arrisgo bat pasatzen baldin da, denandako da kalte. Eta guretako gehienaz. Hemen zuen ordoki zalditeiko ikui honetan zema zaldi izaten dituzue? 34 izango dire guain, partikularrak eta gero tandakua dena nazita. Baina 34 hor izango dire. Hori da, zaldiak azkenean batipat udaberrian, bueno, puntualki egiten dire ateraldiak, baina zaldia urte osoan zehar zaindu behar da, eta horre badu bere lana, ez? Bai, jatente dena gastuak dire, osek, orduan urte guztian saiatzen gara mugitzen, pues, aurrekin, eskolak, eta hori dena. Hori da. Orain ja buztuan gaude sartuak, istanten ikasturte berria hasiko da, eta zuek ja urte kuadrilla bat, Nafarroko gobernuarekin, baduzue, bueno, pixka bat konbenioren bat egiten duzue, lanbide heziketa kirol jarduera egiten dutenak, pixka bat zaldien esparru hori hemen lantzen dute, ez? Bai, hori da Nafarroko gobernu minio da hori. Hizkuntzekin. Bai. Eta gero aparte egiten dugu extraeskolarrak. Tortzen dire aurrak, lehen urtean banitun 26 extraeskolarrak, eta pentsatzen dugu hemendik antzinera gehiago joango direla. Ongi da, ez, azkenean zaldi gainean ibiltzea, bueno, kirola egitea da, naturarekin kontaktuan zaude, animaliarekin kontaktuan, eta, bueno, pixka bat eskolako martxori pixka deskonektatzeko atxaldetan tarteka, pixka bat zaldi gainean ibili, lagungarria izaten da, ez? Bai. Ez aurrandako, denandako, zaldia azken finean denandako da ona, ezinduak, ibiltzen aldire ezinduak, helduak, aurrak, denak. Gero ere, orain dela urte batzuk egin zenuten ere beste egoitza berri bat, ez? Estalia, are edo lur berexi batekin. Bai, arena da. Eta hori da gero neguan, eurikin, eta hor, estalia dago, orduan, hor hartzeko klasiak eta emateko, eta zaldiak ere, bueno, behar du ateri, ez? Orain behar bada, uda parte honetan, unitz ibiltzen dire, baina bestelare urtean zehar bere osasuna erako behar dute ibilitateri, ez? Aparte, guk alden guzia egiten dugu belagira ateri. Orduan, zaldiak daude burutik ere hobego. Beste lekutan egiten ikulutik lanera, lanetik ikulura, eta hori zaldindako azkenian da pixkat, ez dakit. Hola. Ezagit, iraupen aldetikan, zaldiek ze bizi iraupena dute, ze matoten direzuekin? Pues, zaldia bizitzen dire, 25 urtetik, 35 hola. Eta gurekin, pues, zarrak ere ona dire ontako, Bai, ja, deportia eta hori egiteko ez, minio, pasio egiteko, 20 urtekoa ongi dago. Hortik antzinera ja pixka bajatzen da, minio. Bai. Eta ez dakit nola izaten da prozesua, poliki zaldi batzuk aldatzen joaten dire, zaldiak erosi behar dituzu, ezi behar dituzu, zuek jartzen duzu gaztetik zaldi eta zuek ezi, edo ja ezituak, o... Ez, ezituak hartzen dugu. Bakarrik egiten duguna da patu tandan ibiltzeko. Zaldia lasaitu eta gauza horiek bai. Zaldiak ere ezagite, askotan ateraldiak egiten dituzutelikan, ordu bateko ateraldiak adibidez, zenbatxo zaldi batera joaten dire? Pues, dugu atetzeko 13, hola ez dakin jendiekin, pues 13, 14 hor. Ja, hortik antzinera gidari baten dako zaila da atetzia bai. Ez badakite, jakiten baldin bate arrasago da. Eta zaldiak normalean bolako multzotan, bata besteren harremon joaten dire lasai, jarria dire hortara. Bai, jarria dire hortara eta horri biltzen dire. Bueno, beti baute beuntartian gauzak, ostikok, eta hori normala da. Bai. Kaskuk, bestela zekite, hemengo ibilaldi hauetan, asko sufritzen dute kaskutatik zaldiak? Bueno, guk ibiltzen dugu ferrakin. Orduan ferrakin da, pues, txarra bino ona, pues,
Zergatik kaskuak eta ez dire gastatzen, eta orduan normalki, behon da ferri gabe, dauz gabe, hau patzen da pixkat, gainera aldatu dugu dena, zementua, eta orduan badire gauza uniz txarrak, hankendako. Eta hartan ere harriak grautzen dire, ez, bidean, da... Harrirena ez da hainbeste, azkenian ikasten, harri tartetan, eta ibiltzen, eta gauzoiek. Bai. Beti ere izaten da, zaldien bat gidari bezala, beti zue bauzue, pixko gia edo lanak egiten dituena, zu izaten zara, edo gia bezala joaten dena, pixko bat eramaten duna taldea, eta zaldi hori ere berexio izaten da. Beti bai, izaten da nire gustokua. Orduan, behar da, pixka berexia hori bai. Nervioso, minio zure eskutan dagona, holako gauza, bai. Arrazaldetikan ere, zaldi arraza berezirik batekin lan egiten duzue, edo, mestizuak hona izaten dire. Mestizuak dire denak. Mestizuak eta nik uste hobeina direla. Arrazakoak beti baute pixka todol, pixka gehiago, eta bai. Bertan, alokairuan dituzten zaldiak, baten badira, partikularrenak, kasu horretan kapritxosoak izaten dire, zaldi oso bereziak izaten dituzte? Hemen badire espainolak eta holakoak ez. Kapritxoso bateri, igual gustatzen zaio handiak eta hartzen du horren eraberara. Baina bestenaz ez dire kapritxosoak ez. Partikularak maiz etortzen dire ibiltzera, edo ez da ixe izaten ez da ere denbora hartzea? Horiek baute temporadak. Igual batzutan tortzen dire hauniz eta bestetan, ez dakit. Hori bakotxek badu bere... Bai. Generalian tortzen dire, bai. Eguraldi aldetikan, uda aldre xamarra eridu egiten ez, azken aldiko udak ala dire ez, behar bada, badirudi iraia, urriru, aldera, eguraldia azken urte hauetan hobea egiten ari dula, uda bera baino ez? Bai, aurten benpi, nahi da denbora nasketa eta ez dakit, gero ingo du, guain etortzen da jende gehiena orduan, eurikin pixkat atzeratzen da. Bero zakarroiek ere behar bada ez dira oso onak izango, baina, euririk ez baduten ere olako guraldia ez da txarra, ez? Ez, oso ona. Zaldindako eta gureteko ere bai. Bero zakarroiek ere ez dire onak ez. Orain uda partean, jendeak jakiteko, ordoki zalditegian, egunero zaudete ez, martxan, ez da gero iraia parte hortan jaz ordutik hartzen duzuen, edo... Guain ja amarteko prestatzen ditu zaldiak eta ja prest dago gaude amartetik atetzeko antzinat. Eta gero ja, pizko telefonoz gelditu eta ja egiten alda. Askotan ere, ongi da, ez, talde kuadrilla bat, familia bat, elkartu eta, gozenzo zer berez egitea, zalditik joan, eta itzordu hartu ez, zurekin kontaktuan jarri, eta, geratuta aski daia, ez? Bai, nahikoa da horrekin, bai. Orduan, ja, beure tortzerako, ja prest daude zaldiak, atetzen gara, eta ja, egiten dugu bidaia. Osongi, ikusten duzue, ordoki zalditegia urte kuadrilla bat, zaldien inguruan zerbitzu bat ematen, Baztane badakizu, zaldiak badira baztanen, baita ere paisai zoragarriak eta zaldi gainean paisai hauetaz disfrutatzea aukera paregabea da, beraz, probatu ez duzuenak probatu eta behin probatu ezkero seguru errepikatuko duzuela. Alejandro, uzten zaitugu, ja bezeroa poliki-poliki hasi dire etortzen, eta segizue martxa, mila esker. Zuri, gero arte, bai. Azken atal honetan, Pirenaika arrazaren inguruan solastuko gara, horretarako Fermin Barazabalekin gaude, gure gibelkaldean ikusten dituzue Pirenaika arrazako behiak, eta Fermin ja abuztuan ongi sartuak gaude, eta konturatzeko Elizondoko baztango behi Pirenaika lehiak eta garrantzitsua gainean izanen dugu, ez? Bai, gainera. Bai. Konkretuki jende jakiteko goratzeko noiz izanen da, ze datatan? Oite bi, oite iru eta oite laua. Bai. Orduan, iraileko azken asteburuan, beti ere hazienda ja hortzilakin, ez? 22 sartuko dute, ez?
Bai, hortzen esatzen da, lan betian tortzen da bakarren baina, hobeda mezpera ditorre. Beti, ambiente gixota, bira honeko tranquilo dira, behiak tortzen dira mezpera. Bai. Gehien tortzen dira, oszilerekin. Bai. Lehiaketa nazionala izaten da, ezakit pixka bat jendea bazter guztietatik, Euskal Herri mailatik bat etortzen dire, noiz arte dute epea pixka bat izena emateko eta zein da kopurua apuntatzeko. Agostuan, 31 arte dut apuntatzeko kopuru. Bai. Bai. Orduan abuztuak 31 ondarreguna, kopuru aldetikan, buru kopuru aldetikan, ezakit toperik markatu duzu pixka bat, buru gehiagi ere antolaketantzat igual ez da egokia, zer pentsatu zuen? Horten espero du, gehiago, gandortean fallatu zuten makarrotzok, lehenko azulen asuntoaken horreki Euskadi eta Bizkaiatik etziltorre, horten ni uste heldu diren. Irun behi espero da horten, bai. Gandortean behi jutemi bete, latemi behi espero da. Bai, 300 bat behi orduan, Bai. ezakit, beti ere ja feri honek, lehiaket honek ospe handi hartu du, eta zorionez, Baztanen Erizondon asentatu da dago, ez azken urte hauetan, gustora zuek ere, ez? Bai, gustora. Gaina da, lekuet izigarria dara, Elizondo feri denboi txarrakinea sartzen aldi behiak, aranituta kamionara sartzen di, eta gero restauranteak eta barrak eta onduantu, eta da, kiarriko ongi dago beri. Bai. Nizaututan inguruketan lekuiko berena bixera. Bai. Jendeare konten etortzen da beltzaina, eta gero ere, kanpoko jendea edo, pasearre mundukoa ez den ere, aukera polita izaten da, ez? Asteburuan zehar, etorri, Baztanera, azindaz gozatu eta pixka bat, bultaxka bat eman. Bai, tortzen da jendea. Denboa gauzitzen da, denboa erra, tortzen da jendiz hori tortzen da jendea. Denboa egiteko gauzitua. Denboa txarren ezkaitea behar. Denboa errakin piztu jendea tortzen da. Bai. Pirenaika arraza, ja zorionez lortu da estabilizatzea, kopuru koskor bat izatea, zuere aspalditxotik abeltzen bezala Pirenaikakin lanean, ez? Bai, betetik. Betetik betu, aurretik ez ditu, behiklasiak eta. Bai. Pirenaika Nafarroko Aspina, Pirenaika elkartean ere asmentatik iaia zaudezu sartu, ez? Bai, asmenta, bai. Larogeita bostetik unat. Bai. Horna. Bai. Orduan, 85 unat Pirenaika elkartean, ikusten duzu elkartean lan handia indela, ez? Pirenaika arrazaren alde. Bai, limpieza lan handia, bai, garbitu zia eta gobertzolan iziari indena ona, da, erditzeko asuntoan. Dure atzitikioak eta oio da. Atzen dia atazuztik onda da, baina ata erroikoak. Eta gero problema erroikoak, atzitikio hobe da zina. Bai. Pirenaika arrazakin lan egiten duzuenak, ze salida ematen duzu pixka bat azindari edo nola lortzen duzu pixka bat diru sarrera horiek nola lortzen duzu? Diru sarrerak azindar asuntoan txeratean lortzen da. Gatzera murriz dira, baina Pirenaika edo, lekuko behar da, leku behar da. Horreko, beste behi handio, bolanda handio eta parejotek egazute balio. Leku edarrateko eta leku zeleietako. Hau razau era, hoi Frantzian ja, hotel kastatzen razau negen, Pirenaika razaken. Hortu torri gara dira. Eta Santanderrik torri gara bat behiekin. Eta zure kasuan ezagit, aretze jaio berriak saltzen dituzu, aretzeak gizentzen dituzu, nola antolatzen duzu zure ikuilua? Ez da, gizentzen dut, bakarra gizentzea arrezetik. Bai. Eta gizentzeko hori ze tamaina arte gizentzen dire, gutxera era zenba demora kostatzen da, ze kilokin saltzen dituzu? Hortxe, kanale 3 kilo inguru kanale. Bai. Ja, horteko iti hasten digo, deskontoak edatzen di eta. Gena gauza bat da, iziare bitxua erraroa dena, alatzea zematen ez da handio, eta gutio batzut, eta behia zematen ez da handio dure gehiago berez. Behia balima da 500 kilokoa, eta balima 600 kilokoa kanalean, gehiago, eta balima 700 kilokoa oino gehiago. Bai. Bakarrik, behi handiak lortzea ere ez da erreza, ez? Hoi arrontzaila da, pizui arrontzaila tira. Bai, eta ez dakit, prezio aldetikan, azken urteetan estankaturi dago, Pirenaika arrazaren aragin prezioa edo, pixko bat arteka egiten du. Aspaldion bat zuen, etxe bizket. Bizket mugitu dela, bizket baina guti. Zinda eta zentimo batzuk, euro zentimo batzuk kiloko. Aziendarekin zu nola antolatzen zara, uda partean, nahiz eta udan gaudela ez dirudin, euritan hemen gaude, baina Pirenaika arraza behia kanpoan dituzu, neguan suposatzen du barren aldean, ez?
neguen barean, domden bai aduzia, noviembre arte kanpan. Bai, Eta gero, hilabete hilabete hortxe, horren barrean barko bai. Zuk etxeko bazkarekin antolatzen zara, moldatzen zara bazkarekin, o kanpotik erosten duzu? Ez da, bat bazkabilek biltzat etxekoan. Bai. Azin da gutxi irotek, eta bat finko frango bildeki. Bai, ze egiten duzu normalen belarra idorren bildu edo... Bietek, ziante idorren bietek. Bai. Silo egiten duzu ere bolok edo... Bai, egiten du boloak eta idorra ditut, anaska eta bai. Behar da, azkenean behi talde bat aurrera ateratzeko eta pixkote errentabilitasun bat emateko ikuioari behar duzu etxeko bazka, ez? Asten mazera uniz kanpotik ekartzen da, baina kontuk ez dire ongiatatzen, ez? Ez, kanpotik aserbizu ekartzen ja behar da, kantidea handien, da kantidea gutxia itzak astozak kanpotik beste izan gutxi eta astozak kanpotik horren batez. Bai, kantidea handien, bueno, gutxi geltutu kantidea handien, pues, geltzan da zabet, kantidea itxak ez. Reproduktibo aldetikan, zezenik baduzu etxin, inseminatzen duzu? Ez, inseminatzen du, bai, ez du zezenik ez. Bai. Lehen izan du, baina ez du hemen inguruketan sobera behi dago eta zezen du ez da eskindiek. Representu alamreak eta paetak eta helduen gutxi bez eta... Bai, eta ez da jale beteko bezik. Inseminazioarekin konten zaude, hazi ona erosten duzu, gustuko duzun zezenen hazia, bada, aukera. Bai, badaukera. Hoi, seguro da zezena, seguro zezena. Zezena da, ja, behiko arliska, behi gutxik ez du alde zezena. Bai, zezenak ere jaten du, zaindu behar da, eta gure uste asko ematen ditu, ez? Bai. Jo, zure inguruen espada bertzatzen dik, bale, baina badi madia bertzen behiak eta horren dago zesken dik. Bertzen dik, atumet horrat. Inseminazioarekin aukera duzu pixu bat Pirenaikoan, bueno, ze bilatzen dut etorkizunerako, ze ezaugarri emango dituen zezenak, bai, pixu bat aukera hori ematen du, ez? Pixu bat aukeratzeko hazi desberdina, zezen desberdinana, ez? Bai, bada, nahizu raza bidazten dena itzineako, ordean badak zezen klase bat, jo, ara gehiago nahizu bada bertzen klasea Pirenaik errazan benean, eta hori biltzen gara. Bai. Segun zebeiei ematen jo, klase bat, eta segun bertze bat. Kostatzen behar nahi geratzea ongi edo? Bai, sobrete uden handeketan geltzen da bila. Bai, udazkena da primera di, hoenak. Eteko erdan geltzen bai. Ba, oso ongi Fermin, bueno, pixka bat ja uiraian sartzen garelikan berriz ere, elkartuko gara antolaketa lanetan zabiltzen personekin, ikusiko dugu ja ordurako ja zenbat jendek eman duen izena, zenbat buru izanen diren, eta joanen gara poliki ikusentzulei, datu gehiago eta informazio gehiago ematen Pirenaika feriaren inguruan. Eskerrik asko Fermin, eta bueno, ea pixka bat udak eguraldeak laguntzen duen. Mila esker. Hola, ja, egun hori egiten duen hemen denbora da roidu importantiak guetako. Bale, gaurte. Bai. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.